Lekeitiotik Markina bitartean, bada Okabixo izeneko leku bat. Han arkitzen da, Laminen bizilekua omen den koba bat. Diotenez, koba horren aurretik edo ataritik, inor ezitekeen igaro gaueko 12:00 goizeko ordubiak arte. Gau batez, lagunarteko apustu bat zalata, gizon bat kobaren aurretik pasa zen. Lamin bat, bapatean azaldu eta heldu zion gizonari. Gero, koba barruan sartu zuen han jateko asmoz. Larrialdi hartan, linuaren nekea kontatu arte itxoin zezala eskatu zion gizonak Laminari. Laminak baietz esan zion. Hasi zen gizona linuaren nekea kontatzen geldi era honetan. Laminak goserik azkar bukatzeko esaten zion. Gertueneko baserriko oljarrak kukurruku jo zuen, eta Laminak zarrapastaka aldegin zuen honela hitz eginez.